Kaixo lagunak, Maria Reina eskolako ikasle batzuk gara eta irrati saio txiki bat egiteko asmotan etorri gara. Gure izenak hauek dira: Karla, Ekain, Mara, Joan eta ni, Irai. Narrastia naiz, baina letra balitz ez litzateke zer oten naiz. Furra fandangua, hortxe duzu fandangua gure. Txisteak izena bon, jamez bon, oso ondo bon, jamez bon, ez, egin eta bon aparte, ados, jamez bon aparte, ez, jamez bon eta kito. Ahoko rapidoa, txe, agia prestatzen, txo, arrautza jaio, txa, gorputzean luen, txu, logoa ere badu, txi hori, entzun da ikusi, txo, txu, txoria regalari. Elkarrizketa, zein da zure janari gustuko? Zein da zure kolore gustuko? Beltza. Zenbat urte dituzu? 8. Zein da zure jolas gustokena? Sokatira. Zein da zure lagun hoberena? Liv. Nolako berriak dituzu? Narroia. Non bizi zara? Injorun. Zein da zure musikalari gustokena? Shakira. Bueno, lagunak, kantu da gaurko irrati saioa. Hau zuek ondo jasotzea zenituela espero dut. Eskerrik asko eta beste bat. Agur.